Arratsaldeon, amets, eta arratsaldeon ikusentzule guztioi. Gaur gai oso arrunta, baina aldi berean oso sakonari buruz ari nahi dugu. Gai simplea, baina badago zer komentatu. Elikadura burujabetza da gaurko gaia. Egunero hiru aldiz gutxienez jaten dugu. Egunero gure artean presente dagoen zerbait da, gaina behar dugu jan, eta ahalik eta onduen gainera jan. Baina aldi berean gai korapilotsua da. Murgilduta dagoelako multinazionalek jarri diguten sare horietan guztiz trabatuta dagoelako elikaduraren gaia. Beraz, goazen, astera, bio gariko era, ahalik eta modu simpleen, elkar ulertzeko moduan, baina esan behar dizuet, niretzat oso importantea dela bizitzan, gure inguruan elikadurak jokatzen duen paperaz arduratzea eta kontziente izatea. Beraz, hasiko gera. Nik uste dut aurkezpen txiki bat egin behar dugula, ze ikus entzuleok ez gaituz ikusiko basagitak peto bezala. Ez zut ez ni. Eta bio gaude momentu honetan elikadura burujabetzaren inguruan murgildurik. Orduan, azaldu pixka bat labur, nondik datorren, zer egiten ari zeran. Bueno, ba hori, ni amets naiz. Eta egia da ni jaiotzez ez naizela, bueno, baserrian jaio, baina ja daramat 23 urte luze sektore honetan. 89an hasi nintzen Derion nekazaritza eskolan ikasten. Eta han, irakasten zena da zan hortugintza hidroponikoa batez ere. Eta nik beti esaten dut eskerrak Deriotik atera eta gero Ene Bizkaia bezalako sindikatu batekin gurutzatu nintzela, ze Ene Bizkaiak esan zidan, ez? Bueno, hau ez da bide bakarra, badaude beste bide batzuk eta instalatzeko beste modu batzuk, eta ba, horri eskerrez, lortu nuen nire idearioan zegoenari hurbiltzea, ez? Nik esango nuke nire errara abiz bat naizela, ez naizelako urte luze hauetan, 20 urte hauetan, ez naiz inoiz instalatu, leku askotan egin dut lan beti lehenengo sektorean, lan egin dut hortugintzan, hortugintza hidroponikoan ere, lan egin dut abeltzantzan, abeltzantza intensiboan ere, ere kanpainetan, orduan ondo ezagutzen dut sektorea Bizkaian batez ere, egia da azken 10 urteak ja Bizkaiganen nagoela lanean, Bizkaigan elkartea da Errigoitin kokatua da dagoen abeltzantza proiektu kolektibo bat, esne behiak eta ardiak ditugu, eta hori abeltzantza ekologikoa egiten dugu, esneak eta esnekiak saltzen ditugu, eta dena salmenta zuzenean, ez? Eta duela 6 urtetik ona edo, Ene Bizkaiko sindikatuko ejekutiban parte hartzen dut, eta gero etxalde, ja, Euskal Herri mailan ere, etxaldeko mailean parte hartzen abil azken urteotan, ez? Orduan egia da ez naizela baserrian jaio, baina nire bizitzaren erdia baino gehiago lehenengo sektorean eman dut lanean, eta nik uste dut ja lurrarekin konexioaz behin sentitzen duzunean, ni behintzat ez nuke beste inon lanik egingo, eh? Ni lehenengo sektorean pozik nago, arazoak arazo, baina lurrarekin lotura hori horregaitik hasi nintzen eta horregaitik dihardut oraindik. Oso ondo, bueno, ba, nire kasu oraindik arraruago da. Nire bizitza erdia euskara eta ikastolen munduan, irakaskuntza munduan aritu naiz, eta herri mugimenduan oroar. Gero tokatu zitzaidan, bueno, ba, politika egintzan, Bilboko udaletxeko, udaletxean zinegotze gizera 8 urte egotea, gero Gaztetxeko parlamentuan 11 urte, ardura ezberdinak, eta baina azkenengo 22-25 urte hauetan berriro itzuli naiz oinarriko mugimendura eta deskubritu dut batez ere xiberotarrei esker deskubritu dut hain zuzen ere zuk esan duzun hori lurarekiko atxikimendua eta zein importantea den lurretik gatoz eta lurera goaz eta bitartean
zein importantean lur hori lantzea, lur hori maitatzea. Ta nik Xiberoan deskubritu nun bertako hainbat jendek zenbateraino maite duten beraien herria eta zenbateraino maite duten beraien lurra, ba egoera oso sailetan ere lurraria txikite jarraitzen dutelako ez da lur hori lantzen, baserri oraindik bizirik dago Xiberoan. Eta gero Nafarroko herriberak ere errigoraren bidez ikasi dut edo deskubritu dut lotzen euskera, elikadura eta lurraldetasuna, gure lurra, gure Euskal Herria, eta iruditzen zait oso herri egiteko oso modu xume, erraz eta politia dela. Eta horrengatik engantzatuta nago, iruditzen zait, beste modu batera bizitzeko eta bizitza horreri gustu eteratzeko modu bat dela eta oso importantia dela. Eta, bueno, guazen pizko bat harian sartzera, eta guazen elikadure burujabetza askoa aipatzen da. Baina hori nundik datorren eta zein den bere esan nahia, azaldu pizka bat. Vale, bueno. Elikadura burujabetza oso labur, zeberes esan nahia oso luzea da, baina da bia kanpesinak aspaldi egin zuen proposamen politiko bat mundu osoko baserritarron arazoi irtenbidea emateko, ez? Eta zergaitik esaten dugu proposamen politiko bat dela? Elikadura burujabetzak bilatzen duelako eraldaketa sozial bat. Gu elikadura burujabetzari buruz hitz egiten dugunean ez gaude hitz egiten bakarrik baserritarron lan eskubidetaz, ez? Da lehenengon sektoretik gizarte osoari egiten diogun proposamen bat, baina gizarte osoaren bizitzaren hobekuntzarako. Ez? Eta horregaitik da garrantzitsua ulertzea proposamen politiko gisa, ez? Gainera elikadura burujabetza daukagun eskubide bat da, herri gisa. Guk eskubidea eduki beharko genuke gure elikadura politikak erabakitzeko, ez? Ahaztu egin zaigu multinazional batzuen esku erosotasunaren truke utzi dugu eskubide hori, baina gure eskubide bat da. Eta egia da Euskal Herrian apur bat joera izan dela elikadura burujabetza bakarrik lurraldetasunari begira ulertzea, ez? Ba, kilometro zero, ikurriña pila bat jartzea gure produktuei, baina ezin dugu ahaztu, eta bia kanpesinak oso argi dauka hori, elikadura burujabetzak beste gizarte mota bat bilatzen duela, ez? Batez ere hori ba, botere harremanetan oinarrituko ez den gizarte bat. Eta gero oso beste kontzeptu oso importante bat elikadura burujabetza ulertzeko da agroekologia. Ze orain Pedro Sánchezek ere esan du, ez? Elikadura burujabetza joni guia dardarka zigara, esan du bai ama. Honek esaten du. Elikadura burujabetza bai ala bai pasatuko da agroekologiatik eta agroekologia da tresna bat. Baserritarrok behar dugun tresna bat hori lortzeko. Agroekologia ez da bakarrik teknika batzuk menperatzea eta zigilu bat lortzea. Osea, gure ikuspegitik agroekologia da prozesu bat. Norberak bere buruarekin hartzen duen prozesu bat, hobekuntzarako prozesu bat, ez? Edozein baserri barneratu dezakeen prozesu bat da. Ez dugu beste zigilu batekin lortuko guztia eraldatzea. Osea, ulertu behar dugu edo egiten ditugun ekarpen guztiak edozein baserrik asumitu alditu, edo bestela ez da gurea. Zigilu batek egiten duena da onak eta txarrak desberdindu, edo onak eta hobiek eta gero eta puruagoak bilakatu gauzak, ez? Eta guk azkenean nahi duguna da lehenengo sektore osoa eraldatu. Eraldatu eta ekarri beste ekoizpen eredu batzuetara, ez? Eta horretarako horregaitik uste dugu pausoak izan behar direla apurka-apurka eta agroekologia konparatzen askotan erreka batekin, ez? Zuazten zara meandro txikitsu batekin eta gero hori handitzen zuaz eta azkenean ja itxasora zoaz, ez? Eta itxasoa ja erraldoia da eta agroekologia ba ere holan da hasieran konpromesu pertsonal bat, ba edo autonomia gehiago dukitzeko edo lan baldintza hobeagoako edukitzeko eta bazoaz eta azkenean heltzen zara, ez? Baina oso garrantzitsua da ulertzea bi kontzeptu horiek, ez? Alde batetik kontzeptu politikoarena eta beste alde batetik prozesu bezala, ez zigilu helburu bezala, ez? Oso ondo bai. Nik orantzen duela hilabete batzuk idatzi du liburuxka bat Jan ta Jabi, eta hain zuzen ere bi ideo horiek nahi ditut lotu, hori. Elikadura egunero bizitzeko behar dugun zerbait da.
Baina ez da bakarrik hori, zerbait gehiago da. Eta elikadura azkenean bizitzeko modu batekin loturi dago, hori, kultura batekin lotuta dago, ohitura batzokin lotuta dago, eta momentu, beti, baina momentu honetan bereziki, burujabetzarekin loturi dago. Burujabetza personala eta burujabetza kolektiboa. Hori. Hain zuzen ere, ez da, noski, janaria da gauza erabaki personal bat, baina dimensio soziala handikoa. Hori. Bai. Beraz, hor badago, Shiba, bandana Shiba, Indiako ekofeminista batek badu esaera bat oso borobila duena, eta definitzen duena pixka bat elikadura burujabetzaren sakontasuna. Eta esaten du, norbaitek iraultze egin nahi bali madu, hiru aukera ditu egunero. Goizian gozaltzerakoan, bazkaltzerakoan eta faltzerakoan. Ba, hori da, aplikatu behar degun, zerbait ikasi behar deguna. Bai. Eta, bueno, hortan, hortik jarraituz, pixka bat, egin dugun ikusten, baina egin dutzagun radiografi txiki bat, bai. Zer gertatzen ari den janariarekin Euskal Herrian, munduan oroa eta Euskal Herrian partikular. Munduan oroa gertatzen ari da, elikadura merkatuaren logikan sartuta dagoela, ez? Eta, karo, zuk dinosun moduan bizirauteko behar dugun zeo zer da, orduan, karo, kontraesan itzela dago hor, ze merkatuaren logikan multinazionalek agintzen dute, eta hor bakarrik negozioa da gailentzen dena, ez? Eta nik adibide bat jarriko dut, txerriarekin gertatzen dena, ez? Eta txerriaren historia azten da Saharako basamortuan, minerala ateratzen dugu Saharako basamortutik, mineral hori Argentinara doa, ongarri kimiko jabilakatuta, Argentinan soja ereiten da, soja hori Nafarroako goaldera doa txerriak loditzeko, eta txerri horiek Txinan jaten dira, ez? Orduan, Txinan txerri horiek jan alizateko, deuso estatu dugu Sahara, deuso estatu dugu Argentina, deuso estatu dugu Nafarroako goaldea, dena. Eta orduan hori da gertatzen ari dena, osea, logika ez dela jendea elikatzea. Ja, logika merkatuarena dena ez da multinazional hoien poltsikoa elikatzea, ez? Eta kriston kontra esana da. Oinarrizko behar izan bat delako, ez? Eta Euskal Herrian hori zelan bilakatzen da, ba, Euskal Herrian gertatu zaiguna da, eredu intensiboan harrapatuta gaudela. Nafarroa da Europa osotik intensifikazio gehien eduki duen lurraldea azken hamarkadatan. Claro, guzti hori ere abiadura horretan sartu behar garelako, ez? Edo bueno, logika horretan mugitu izan garelako. Orduan Euskal Herrian gertatu zaiguna da eredu intensiboa gaiendu zaigula, jendea itota dagoela eredu horretan. Naiz eta txikiak izan, ez? Askotan badirudi txikiak garen ez txikiak gara eta aurrera goaz, baina guk beti esaten dugu hiru gauza daukatela garrantzia. Lurraldekoa izan, tamaino ere garrantzia da, osea, iparralden esaten dute beti, ez? Hobe da hiru baserri txiki bat handia eukitzea baino, ez? Baina ere garrantzitsua dena lurralde eta tamainoaz aparte da eredua. Ze eredutan ekoizten ari garen baserri txiki hoietan, ez? Eta horri buruz gutxiago hitz egiten da, claro, arazoa konplexuagoa delako, ez? Baina iparralden ideia hori argi dute, baina hegoaldean ez. Karo, hegoalden ikuspegia izan da askoz ere urbanoagoa eta industriala, ez? Batez ere Bizkaia eta Gipuzkoan. Eta orduan ikuspegi urbano eta industrial horrek jan egin gaitu, eta orduan ideala da guztiz kontrakoa. Hobeagoa da bat handia superteknologikoa superona eduki, 20 txiki baino, ez? 20 txiki horiek beti gutxietzi izan dira, ez? Hori esen profesionala, horrek ez du balio, guk behar dugu, tope gama. Eta gure ustez, ba ez, ez? Egin behar dugu, konturatu, hobeagoa dela hori, ba, hiru baserri txiki edukitzea, ba, bat handiagoa edukitzea baino, eta eredua dela aldatzen joan behar garena. Bai, hori zen. Horren aritik, nik gehituko nuke, konsumitzaileo geran aldetik, eromena dela gertatzen ari zaiguna. Ezin diteke ulertu, ilogikotasuna izugarria da. Euskal Herrian badugu teorian denetarik jateko, badugu denetarik jateko, izango genuke benetan lurra landuko bagenuke
izango ginake autonomoak, bai. Izango ginake burujabeak, hori, bertan bizi girarentzat nahiko produzitu daitekelako bertako lurretan, baina aldiz, abandonatzen ari gara hemengo lurrak, eta denda txiki guztia desagertu dira, eta eromen horretan sartu gara, zuk esaten duzu bezala, multinazionalen morroi. Eta, bueno, dena den, luze hitz egin dezakegu desastre horreri buruz, eromen horreri buruz, baina guazen positiboan, bai. Zer egin dezakegu horren aurrean. Badugu alternatibarik, badugu modurik horreri aurre egiteko, ala atrapatuta gaude ja eta guztiz etxipenean mugildu behar gera. Ez, alternatiba badugu eta zuk ere esan duzunagaitik, ez? Ahalmena badagolako. Zu pentsatu Nafarroan ekoizten denaren 189%a esportaziora doala. Osa, bakarrik datu hori eman da, ahalmena badugu, seguri askotan esaten digute, hori marfionada bat da, eta ez da egia. Araban ikerketak egin dira, Nafarroan ere, Bizkaian guk ere egin ditugu, eta gaitasuna badago. Behar dena da, beste nolabaiteko ideologia, ez? Eta nik uste dut ere, sektoreari begira, behar dugun lehenengo gauza dela, ikuspegi orokor bat, eta hori gaur egun ez dago. Zeguk etxaldetik planteatzen duguna da, gatazka bat dagoela, eredu industriala, eta guk defendatzen dugun ereduaren artean. Baina, klaro, beste, eta eske etxalde azkenean da, N Bizkaia eta LB, Iparraldeko sindikatua, ez? Eta gertatzen zaiguna da, ba, beste nekazal mugimenduek ez dutela gatazka honen irakurketa egiten. Baina kontuz, guk gatazka hitz egiten dugu ereduen artean, ez baserritarren artean. Guk oso argi daukagu, baserritarrak danak gaudela itsasontzi berdinean. Arazo berdinak eta erronka berdinak ditugula. Gatazka eman behar da ereduen artean. Eta hori da, argi eduki behar dugun lehenengo gauza, aukeratu behar da. Hemen esaten digute, ez, elkarbizitza, intensiboa eta zuena, uf, perfectamente elkarbizi dezakete, eta guk esaten dugu ezetz. Ze adibidez, Nafarroan ezin da hartoa erein, eta zergaitik ezin da harto ekologikoa erein Nafarroan, barto transgenikoa ere iten delako. Eta, klaro, polinizazioa airetik doa. Orduan, harto ekologikoa kontaminatuko da. Orduan batak bestea jaten du, eta heldu da ja momentua aukeratu behar duguna. Zeguk nahi duguna da panorama aldatu, baina begira da, ametik eta 50 urtera eduki behar dugu. Zelan nahi dugu izatea, ametik eta 50 urtera sektorea, ba nahi dugu izatea bizia, justua, lurrari lotua, barrura begira dagoena, orduan gaur egun ipini behar dira oinarriak. Eta horretarako guk badaukagu proposamen bat, ez? Eta egin duguna da, datorren hamarkadarako nolabaiteko transizio prozesu bat, proposatu lehenengo sektoreari pausu txikiak ematen eredu autonomoagoetara joateko, eredu jasangarriagoetara joateko, dagoen errealitatetik abiatuta. Oso pausu txikiak izango dira, baina bidean jartzen bagara badakigu lortu, osea, kostatuko zaigu, lagu ez gaude hitz egiten ametik eta 2 urtera lortuko dugula sektorea eraldatzea, hori badakigu, baina bai, borandate politikoa egongo balitz, eta ikuspegi hori partekatuko bagenu ere sektoretik, lortuko genuke datorren hamarkadan sektorea eraldatzea bastante, eta lortuko genuke ere lortuko genituzke lanpostuak sortzea, zeguke 8.500 lanpostu proposatzen ditugu, berri sortzea, bakarrik proposamen berri honekin. Orduan, hori, ia denok amankomunean behingoz adosten dugun hemen aukeratu beharra dagoela ja, osea, ezin dugula eredu intentsuboneken jarraitu, eta gero ere, ia lortzen dugun politika publikoak bultzatzea bide honetara. Eta bi gauza horiek uztartuz gero, nik uste dut apurke, sektorea beti batera, lortu dezakegula, astiro-astiro, besteko izpen eredu jasangarriago bat edukitzea. Bai, guztiz, ados oso garbi azaldu duzu, eta hemen alternatiban bi eragile gaude, interesatuek zuzenki aldaketa honekin. Ta bata zerate baserritarrak, nekazariak, eta bestea gera gu. Nik esan behar dut, urte askotan, pentsatu izan dut, ba, nekazaritzaren etorkizuna, baserriaren etorkizuna, hori ba, baserritarrak landu behar dutela. Nire, kano, nik esaten dut, aioa, baserritaren zat importantia da janari eta guretzat, egunero jaten duguna eta hortik bizi gera eta horrek ematen duen gustua hori hori ez dugu landu biak, hori abandonatu egin behar dugu, hori multinazionalen esku utzi behar dugu. Orduan, hor dago beste bigarren eragile importanteena da herritarrok.
Osa, guztio, hirietan, zein herrietan, zein baserietan bizigeran guztio jaten dugu. Hori. Torduan, konzientziatu behar dugu, nola dagoen janarien egoera, eta nola lapurtu dezaileko multinazionala horiei, ba, gure eskubide hori. Eta nik esaten dut, lehen neurri bat izan behar da, kon planteatu behar dugu. Multinazionalak bota behar ditut nire sukaldetik. Hori apuesto oso personala da. Hori, nik uste du bota ditzazkegula. Hori. Ez badugu ehunek ehun, lortzen gutxienez neurri batzutan bai. Hori. Eta hor dago, nik uste dut guretzat, konsumitzaileentzat tresna oso importanteak eta esperientzia asko daude. Badaude, ba, nekasarea hor dago, hori amat iparraldean hor dago, badaude esperientzia asko, eta nik zuzenien urte hauetan landu izan dut eta bultzatu izan dut, eta irutzen zait oso tresna egokia direla konsumo talde zabalak. 300, 200, 600, 1000 bazkideko konsumo taldeak hori. Beraz, nekasariekin batera, nik uste dut aliantza bat egin behar degula nekasaria eta konsumitzaileok. Zuek bizi ahal izateko eta gu ere bizi ahal izateko. Osea, bion bizi iraupena dago arriskuan hori. Eta uste dut apostu oso importantea dela, hori, eta horrengatik izaten dugu badagula alternatiba, badugu baita ere eragileak, baditugu, bai konsumitzaileak eta bai baserritarrak, hori egin nahi dutenak, hori. Baina lehen bandana Sibak esaten zuen bezala, honelako apostuak erpin asko ditu. Erpin asko. Eta nik nahi nituzke, ja bion artean, ba, 4-5 erpin azaltzen ditugun ulertzeko horrelako apostu baten sakontasuna. Eta lehen izango litzake horrelako apostu batzuk bat da dudarik gabe natura defenditzeko edo naturaren defensan egin dezakeun apostu oso importantea. Bai, gainera, gai hori berezia da, zen nik uste dut interes bat egondala beti mugimendu ekologista eta mugimendu baserritarra bata bestearen aurrean jartzeko, ez? Eta gure ikuspegitik, claro, gure ereduan nahiago dugu gutxiago, kopuru gutxiago ekoiztu, naturarekin oreka bat eduki ahal izateko, ez? Osea, guk naturarekin batera lan egiten dugu, baserritarrak totalmente ekodependienteak gara. Osea, gu urte baten euri gutxi egiten badu, gure belarrak txarrak dira, gure behiak txarrago jango dute, orduan guk uste dugu naturaren defentsan asko daukagula jorratzeko, eta guk badaukagu, harreman ona, asko daukagula jorratzeko mugimendu ekologistarekin, biak bide berdinean goazelako, osea, ekoiztu ditzazkegu elikagaiak, natura defendatzen. Natura maite dut pila bat, eta nik uste baserritarrok, baserritar garen denean, eta lurrarekin lan egiten dugun denean, naturaren defendatzaile garela. Orduan, klaro, ezin dena eginda beti ikuspegi urbanoa, besteari egin, oza, beti egonda hor, ere botere harreman bat, ez? Ikasi behar dugu ere, maila berdinean kokatzen gauzak, eztabaida horiek lasaitasunez hartu, sakontasun batekin, ez beti bilatzen ez talka edo gatazka, baizik eta bueno, ikuspegia mankomunak ditugu eta nik uste dut naturaren defentsa badala aurkitu gaitezkeen bide importante bat, ez? Bai. Bigarren bat, nik antzengo nioke, elikadura burujabetzen aldeko apostu horrek laguntzen digula, eta modu horretan ematen digula pausu txiki batzuk bestelako gizarte bat eraikitzen hori. Alegia, guretzat oso eta konsumo talde batean lehen printzipioa da janari ez da negozioa, zerbitzu bat baizik. Zer janaria negozio da nahinean, batzuk egingo dute beste batzun kontura negozioa. Orduan, janaritik bizi daiteke, bai, hori bai, baina negozio egin ez, hori. Eta horrengatik, negozioa kendu behar digu elikadura burujabetzatik, eta planteatu behar digu beste koordenada batzutan, zerbitzu koordenadatan, hori. Zeinean, prezio justua, daukaten, baserritarrak, hori produzitzen duen baserritarrak, konsumo elkarte batean dagoen langileak,
eta prezio justu baita ere konsumitzaileentzat. Hori. Denuntzat izan behar da mesede eta denuntzat izan behar da jasangarria hori. Eta ekonomia solidario, ekonomia zirkulara hitzetik at horrelako proiektuetan egiten da. Ze horrelako proiektuetan dirua eta demora eta bar inbertitzen dira, baina ez diruren truke, baizik zerbitzu baten truke. Hirugarren bat izango litzake? Bai, nik esango nuke ere elikadurarekin Euskal Herria saretu dezakegula, ez? Zuk lehen aipatu duzu errigora, eta errigoraren arrakasta bat da, ez uztartzen direla hiru gauza, ez? Lurraldea, euskera eta likadura burujabetza, ez? Eta nik uste dut errigora kontsumitzen dugunean, sentitzen garela zeozerren parte, ez? Hor herria egiten ari garela sentitzen dugula, ez? Hala ere egia da Euskal Herria badala eraikitzen dugula alternatiben herria, eh? Sartzen dugu eta pum, txanpinoi bat, alternatiba. Eta daude 500.000 txanpinoi, danak direnak alternatibak, baina egia da oraindik ez dugula lortu aterkin aman komun bat, osea, bakoitzak egiten du bere alternatiba, ni hemen gelditzen naiz eta nik uste dut erronka bezala oraindik erronka polita, gainera. Badaukagula hori, ba, gure elikadura burujabetzaren inguruko aterkin aman komun hori eraikitzea. Eta nik uste dut oraindik falta zaigula ikuspegi, ez daukagulako ikuspegi, ba, guzti honi buruzko ikuspegi globala, ez? Eta hori falta zaigula kolektibizatu eta lortu dezakegula, baina holako dimensioa badauka, errigorak badauka, ez? Herri bat eraikitzen ari garela eta niretzat erronka polita izango da hori. Vale. Oso labur esaten ari gara, baina nik uste dut importantea da. Badago laugarren ekarpen bat, maila horretan, eta da osasuna. Askotan esaten da janariarekin, ba, Aristotelesek bere garaian, esaten zuen, que la mejor medicina sea la alimentación. Hori, eta orduan, bueno, ba, bizten da, ondo jatean, aportazio importante badala, ekarpen importante badala zure osasunerako. Eta horretan, konsiente izan bat gara, herbizidak, pestizidak eta beste guzti horiek erabiltzen dituzten produzioa, produzio industrialak, kalte izugarria egiten digu, lurrari eta norberari, norberaren osasunari. Eta badago, datu bat emateagatik, bakarrik, hori oso importantea da. Greenpeacek egin zuen duela bizpairu urte, azterketa bat, 100 sagar mota ezberdin aztertu zitun. Eta aztertu zuen, ze elementu zitun sagar horrek. Bueno, ba, sagar konbenzionalak deitzen direnak ziren. Ba, bataz beste, sagar bakoitzan aurkitu zuten 4 eta 5 elementu arraroak, kaltegarriak direnak. Claro, hori janariekin, sagarrekin, baina begiratu haragiekin adibidez, hainbat gizentze modu guztiz artifizialak, erabiltzea oso kaltegarriak direnak, bueno, guztia hori kontun izan behar dugu, askotan, aurreratzen duguna janariarekin, uste dugu janari oso merke erostea ganga badela, eta azkenean nik uste dugu garestiago urtetzen zaiguna. Eta bukatzeko kapitulu pixko bat, azken elementu oso importantea da feminismori begira egin daiteken ekarpena. Bai, guretzat oso importantea da ekonomia feministak hitz egiten duenean bizitza zentroan jarri, ez? Ba, guretzat bombazo bat izan zen hori entzutea, ekonomilari batzuen ahotik, ez? Eta planteatzen dutenean, ez, kendu behar da, negozioa zentrotik, dirua zentrotik eta bizitza zentroan jarri, ez? Ba, guk uste dugu, bai feminismoa eta bai elikadura burujabetzaren aldeko burrukak, bat egiten dutela, ze guk ere hori egiten dugu, ozea, guk jarriko dugu elikadura, kenduko dugu negozioa, ez da, zuk esan duzuna, egingo dugu zerbitzu bat bezala, ez negozio bat bezala. Feminismoak ere aipatzen duenean, hemen dagoela gatazka bat kapitala eta bizitzaren artean, guk ere esaten dugu hori, eta ere esaten dugu gatazka bat dagoela intensiboa eta agroekologikoaren artean, ez? Feminismoak ere aipatzen dituenean lan produktibo eta reproduktiboak, gu hor ere, erabat identifikatuak ikusten dugu gure burua, ze
baserrian lan erreproduktibo pila bat egin behar da, lurra zaintzearen inguruan, eta oreka hori zaintzearen inguruan ikusten ez dena, monetizatzen ez dena, garrantzia ematen ez zaiona, horregaitik gure ustez, bi mugimendu, osea, gaur egun mundu guztiak ulertzen du, elikadura burujabetzaren mugimendua, feminista dela, ez? Eta nik ere uste du feminismoak ulertu duela, elikadura burujabetzaren aldeko burruka, hor barruan kokatua dagoela, ez? Eta hori duela 10 urte, inok ez genuen pentsatzen, ez? Orduan hor, izan da lanketa bat oso polita, oso guretzat emakume baserritarrak gainera, beti egon garenak aparte, ez? Invisible total, guretzat oso aldundu egin gaituen apila bat izan da, ez? Eta ausartu egin gara espazio publikoa okupatzen, parte hartzen gure nekazal mugimenduetan, eta, bueno, guk espero dugu harreman horretan gehiago sakontzea, beti oso pozik egoten gara, eta guretzat bai oso oso garrantzitsua izan da, nik uste mugimendu baserritarraren txat oso garrantzitsua izan dela feminismoaren konfluentzia hori, ez? Usondo. Bueno, gu jarraituko genuke hitz egiten kalakan hemen ordu asko, baina mugatu dugu denbora eta goazen azken puntura eta pizka bat zer egin honen aurrean. Bai. Osea, askotan badira herri batzuk eta badira Euskal Herria beraien artean untzat ematen dugula lehen sektorea, bai nekazaritza eta bai arrantza desagertuko direla eta berdin zaigula. Ta guk aldiz uste dugu izugarrizko aberastasuna dela, eta horretan iraulketa bat, beraz lehen neurri izango litzeke hor nolabait pausuak ematea eta tinkotasune jokatzea. Ez? Bai, guk esaten dugun lehenengo gauza eta oinarrizko gauza bat dena eta lehen aipatu dute da perspektiba estrategiko bat. Osea, behar dugu estrategia alimentaria bat. Behar dugu irudikatu eszenatokia oso finko, ametik eta hori, epe ertain edo luzera, osea gauzak hain txarto daude, oraintxe bertan ez dugula konponduko ezer. Behar dugu pentsatu, eszenatoki aldatu behar dugula denborarekin. Ez impultxoka, orain egingo dut hau eta gero hemen utziko dut, ez. Behar dugu estrategia alimentaria bat, ez? Eta hori ez dago. Eta gure ustez, hasi gaitezke hori egiten eskualdeka, osea eskualdeka joan garatzen estrategia alimentariak lurrari egokituta, eta hori saretzen, eta joango gara ikusten hortik zer ateratzen denez. Oso argi daukagu ja, hiru burruka handi Euskal Herrian galduta ditugula ere, bat dala lurraren aldeko burruka, hemen hori Bizkaian eta Gipuzkoan batez ere, baina beste lekuetan ere, lurro berenak industriak edo txaletak okupatu dituzte, eta gu ez gara gai izan nekazal lurroien defentsa egiteko, eta hori berreskuratu behar dugun zer da, uraren defentsa behar dugu egin, ze uraia burtsan kotizatzen hasi da. Laizter, guk uste dugu hemen dena bermatuta daukagula, baina kontuz, ez? Eta beste oso gauza garrantzitsu bat hasiak dira, ez? Ez gara kontziente zenbat galdu dugun, multinazional hoien esku utzi dugunetik gure likadura, eta zenbat diversidade, eta zenbat gauza utzi diogun jateari multinazional hoiei mesede egiteko, ez? Guk oso argi daukagu, herri berri bat eraiki nahi badugu, janaria antolatu behar dela. Osea, jatekoa antolatuta egon behar da, ez? Eta estado batek dituen aparato guztiak horren mesedera jarri behar direla. Guk hori oso argi ikusi dugu Kuban. Kubako nekazal mugimenduarekin harreman handiak ditugu. Kuban ursa jauzi eta gero gelditu ziren ezer gabe eta eraiki behar izan zuten zerotik guztia. Zeukatenarekin zela ezer. Zeukaten ezer. Baina Kubak egin zuen estaduko aparatu danak jarri horretara. Jendeak jantze esan unibertsitatea jarri zuen horretara, ikertzen, zer zegoen, politika publikoak destinatu ziren salmentak antolatzeko, lurra antolatzeko, jakintzak partekatzeko, eta hori da, osea, herri berri bat ezin da eraiki, elikadura antolatua ez baldin badago. Guztiz ados, horrek eskatzen du, noski politika publiko oso ausartak, eta momentu enten ez dago politika publikorik zoritzarez ego Euskal Herrian, oso gutxi dago. Eskatzen du horrek alderdi politiko zein sindiketo eragile soziopolitiko guztien agendan sartu behar dugu gai hau. Eta gero nik planteatuko nuke zure analitik, planteatu behar dugu erronka batzu planteatu behar ditugu. Eta nire erronka planteatzen dugu, hogei urtera, ikusi, denbora usten dugu, hogei urtera, Euskal Herriko herri guztietan
sortu behar dira aliantzak nekazari eta konsumitzaileen artean, sortu behar dira konsumitzaileen talde antolatuak, eta sortu behar dira zirkuito paralelo bat, ies egingo duena multinazionalen gandik, eta buru jabetza hori garatuko duena. Asko dugu egiteko, ez dakit, erantzi zerbait, hori, bai? Ez, guztiz ados, osea, guk argi daukaguna da politika publikoak bultzatuko ditugu konsumotik. Berez, sistema ez da gure alde jarriko. Sistemak ez ditu diseinatuko gure aldeko politika publikoak. Orduan, edo aliantza horiek ondo finkatzen ditugu eta konsumotik lortzen dugu bultzatzea politika publikoak, edo ez dugu lortuko inzidentzia politika da behar duguna. Eta horretarako kontsumoak argi eduki behar du bere partea eta guk ere, ez? Eta aliantza horretatik bai lortu dezakegu politika publikoak eraldatzea. Eta gaur egun gaude antipodatan ez urrengoa. Eta egia da paradoja bat gertatzen ari da politika publikoekin, Europatik datozen irizpideak gure aldekoagoak dira hemengo politika publikoak baina. Osea, Europaia konturatzen hasi da, a ber, badakigu neoliberala dela eta guzti hau, eh? Ez gara ere inozente batzuk. Baina egia da Europa konturatzen hasi dela janariarekin eraso bat eduki dezakela, baina hemendik eta badago nolabaiteko proposamen bat, ba eserritik mahaira hitz egiten duena, ba pestizidak murrizteaz, antibiotikoak murrizteaz, eta guk esaten dugu, bada garaia azeleradorea sakatzeko. Eta hemengo gobernuek ba, esaten dute ezetz, hobeagoa dela frenoa jarri eta gauzak utzi ditzagun dauden moduan, eta nik uste dut, aliantza hori nahitaezkoa dela garatzea, politika publiko hori bultzatzeko. Bestela, sistema ez da gure alde jarriko, hori ere oso argi daukagu. Oso ondo, ba, ikus entzule guztioi, eskerrik asko entzutea gatik, eta zabalik gaituzue, errietan, onelako eztabaidak sortzera, oso interesgarria data.